Bueno, errepasatuko ditugu, irakasleek sortu dituzten ikastaroak, gainetik, pasako ditugu. Hauxe da, B2 mailako talde baten, aurrez aurreko talde bati begirako ikastaroa, eta ikastaro honetan irakaslean nahi duena besterik gabe, da, eskoletan ikusi dituzten materialak eta erabili dituzten baliabideak, zintzilikatzea eta ikasleek eskuragarri edukitzea errepasatzeko edo jasotzeko edo nahi dutena, bai? Izan daitezke gehienak ez dira material interaktiboak, eta izan daitezke bai Word, PDF, baino baita ere audioak, ezta? Bigarren adibide honetan berriz, helburua beste bada, hau ikaskuntza ikasle batzuk dira, orduan ikaskuntza ikasle hauekin irakaslea nahi duena da, beraien arteko koordinazioa sortzea nolabait, bakoitza bere aldetik ibiltzen delako, baina hortaz gain ere, bere lana pixka murrizteko, adibidez, gune honen bidez, ikasleak eskuratzen ditu audioak eta bideoak. Normalean, bestela irakasleak pasabar dizkiona, pendrive batean edo DVD batean edo. Eta gero aparte baditu beste baliabide orokor batzuk. Hirugarren ikastaro bere autoikaskuntzai begirakoa da, eta orduan irakasleak hemen egiten duena da, ikasle bakoitzari jarri, berarentzat bereziak diren osagarriak, bai? Orduan, bakoitzari jartzen dizkio, egokiak izan dakizkioken osagarri horiek, normalean ere ez dira material interaktiboak, eta normalean testo moduko dokumentua dira, edo. Hirugarren hau, laugarren hau barkatu, C2 mailako aurrez aurreko talde baten osagarria da, eta orduan bertan irakaslean nahi duena alde batetik dagoeneko online, C2 online ikastaroan erabiltzen diren baliabide batzuk bere ikasleen esku jartzea, bai? Aurrez diseinatutako baliabide dira, eta beste alde batetik ikasleek eukidezaten bertan bai programazio eta baita ere unitate bakoitzeko erabiltzen ditun material guztiak. Nahi baditu errepasatu, jaso edo jetxi, bai? Hoi da hasierako erabilpena, eta hauxe da, bai, ikastaro hori. Gogoratu, aipatzen ditugunean, baliabide osagarria etorrela normalean aurrez diseinatutako gauza direla, bai? Bai audio eta bideo bilduma eta beste hainbat gauza. Eta azkenik, hau aurrez aurreko mintza talde baten, nolabait dinamika arintzeko ikastaro bada, irakasleak egiten duena da, bertan zintzilikatu, mintza talde hortan, aurrez aurreko saioan, erabiliko dituzten eztabaiden eta soporteak. Bideo ikusi eta gero hitz egingo dugu, egin ariketa hau eta gero komentatuko dugu, eta horrelako gauzak. Hemen, kurioso da, badira ariketa interaktiboak, baino ez gu sortutakoa, baizik eta beste gune batetik lotura bidez ekarritakoak nolabait esateko. Eta hoxe da, oso erabilpen simplea dira, eta hoxe da eman duena, testatzean irakasleek egin duten.